Bueno, ni gehien bar gustatzen zait bakoitza dakadan bihotza edo arima bere lanen jartzea. Ez dakit zu, osea, behaien lana izan beharko denik, baino hala ere saiatzen naiz organikoki, ez da, behaiek sortzea edo behaien ideiak eramatea pues gorputzara eta mugimendura. Eta egite dituan tailerrak edo gauzak normalean handik, osea, leku hortatik ateatzen ditut. Behaien mugimendua edo sentitzen dutena mugimendura eramatea eta bertatik sortzea, pues izan daiteke aeriotan emanaldia edo igual izan daiteke testu bat, ez du esan behar bakarrik aereotan edo erakusten dudanik.